Kaixo egun guztioi, Zaldibarreko ezbeharraren inguruan hitz egitera gatoz gaurkoan, nerekin batera Aitor López dago, Euskal Herria Bilduko Zaldibarreko zinegotzia, eta nik irakurketa orokor bat egingo dut, eta berak hitz egingo du herritarren kezkaz eta gauzak herrian nola ikusten diren. Gaurko agerraldi hau, deitu dugu, iruditzen zaigulako, deatako eneko, baditugula elementu nahikotxo, naiz eta gauza asko ez dakizkigun oraindik eta eskaerak eta egingo ditugu, informazio guztia izateko, baina baditugu dagoeneko lehendabiziko balorazioak eta lehendabiziko arduren eskaerak egiteko beste informazio. Hasi nahi dugu, noski prentsaurrekoa, besarka bat eta gure animoak bidaltzen, familikoei eta lagunei, Alberto Sololuz eta Joaquin Beltran, oraindik agertu ez diren langilei, ezta? Esaten dugu baita ere, oso ia sinestezin egiten dela 2020 urtean, Euskal Herrian, egoera honetan egotea, gertatu den guztiarekin. Ze aipatu behar da, behin eta berriro esango dugu, ez behar hau, ez dela naturala izan. Ez dela naturala izan. Gaizki egindako, gauza askoren ondorioa dela. Gauza asko aklaratzeke daude, noski. Baina, esan behar da, gaur egun larrialdiak bizirik jarraitzen duela, eta arduragabekeri galanta egon dela gobernuaren baitan hau kudeatzerako orduan. Eta hau esan dugu gauza desberdinen inguruan. Lehendabizi eta gauza jakina da, dagozkion funtzioen utzipenaren, utzikeriaren inguruan, eta erabakiak ez hartzearen inguruan, Zaldibarko Itzagako auzoan, Berter Recycling 2000 SL enpresa kudeatzen zuen zabortegi horretan, gertatzen zenarekin. Badaukagu, inspekzioa, inspekzio horria, 2009ko ekainekoa, eta horren inguruan asko hitz egin da, baina iruditzen zaigu, azpimarratu behar dela, hemen ez behar bat gertatzen denean, bi aktore daudela, bat enpresa bat eta ikusi beharko da, eta erantzukizun administratiboak, penalak, eta izango dituen hori ikusi beharko da, baina badago beste aktore garrantzitsu bat, eta da, honen kontrola, ikuskaritza, inspekzioa egiteko ardura duen administrazioarena, eta administrazioari Eusko Jaurlaritza da. Eusko Jaurlaritza da. Ez hori bakarrik, azken inspekzioan, irregulartasun larriak topatu ziren, eta ekainetik daki hau Eusko Jaurlaritzak. Ez da zilegia, neurri zuzentzaileak eskatu eta epe guztiak amaitu eta gero, ez beharra gertatu eta bi egunetara ateratzea publikoki, esatera baloratzen ari zirela prozedura zigortzaile bat hastea. Ez zaigu bidezkoa iruditzen eta ez zaigu arrazoizkoa iruditzen. Bigarren kontua, baita ere hau larria eta honen inguruan hitz egin da asko, da larrialdien kudeaketaren lehendabiziko orduen inguruan. Iruditzen zaigu deskoordinazio grabe bat egon dela lehendabiziko orduetan, ze informazioa zegoen mai gainean zegoen informazioa ez partekatzeagatik, behar baino denbora askoz gehiago larrialdi zerbitzuak egon ziren, behar ziren neurri, autoprotekzio edo bere neurriak hartzerik gabe. Eta hori, iruditzen zaigu, beste arduragabekeri galanta bazekien, eta hori gaur egun badakigu, ze badago ohar bat, prentsa ohar ofizial bakarra atera du Jaurlaritzak, ingurumen departamentuak, eta bertan esaten zen, azkeneko 3 urtetan, 7.000 tona amianto baino gehiago jauziak zirela, beraz, informazio hori bazegoen, lehendabiziko momentutik mailaren gainean egon behar izan zuen. Eta informazio hori ez partekatzeak eragin zuen, bertan ari ziren langileak, behar ez ziren arriskuak jasatea. Eta horrek eragin zuen, gero, klabeak ziren ordu batzuetan, erreskate lanak geldirik egotea.
antolakuntza eta koordinazio bat behar zena egon izan balitz, gauzak oso desberdinak izan zitezkeen. Bueno, hirugarren kontua, eta hau politikoki agian larriena izan daitekena, da guztiz onartezina iruditzen zaigula gobernuaren goi mailako karguen, bai sailburuen eta bai lehendakari beraren desagerpena egoera larri honetan. Ez da inondik inora ulertzen, 4-5 egun pasa eta gero, denak mutu geratzea. Inorrez agertzea bertan, akonpainamendu lanak egiten, goi mailako koordinazio lanak egiten, eta ardura politikoak hartzen. Iruditzen zaigu, gobernu hau, argazkietan ateratzeko hainbesteko zaletasuna duenak, egon behartzen momentuan eta egon behartzen orduan ez dela egon. Eta hori izugarrizko ardugarabekeria iruditzen zaigu. Esan dezakegu, ari asko gelditzen direla irekiak, informazio asko falta da, informazio guzti hori lortzeko eskabideak erroldatzeko prozesuan gaude, eta informazio gehiago etortzen denean, gaiarekin jarraituko dugu. Baina, larrialdiak jarraitzen du irekia. Eta oraindik lehen mailako erantzun politikorik, ardura politikoak hartuz, iruditzen zaigu, ez dela egin. Beraz, labur bilduz, orain arte gertatuakoarekin, gobernu horrek utzikeria izan du bere lege eskumenetan, honen emaitza izan da orain pertsona desagertua ditugula eta ingurumen arazo larri batean aurrean gaudela, bere deskoordinazio nabarmena eta larriaren ondorioz erreskate lanak zaildu ditu, eta ardura politiko nagusiena duten pertsonek lidergo eta empatia falta izugarria erakutsi dute. Bere burua gordez, aurpegia eman ordez. Egoera honek bapateko erantzukizun hartze bat, erantzukizun politiko hartze bat eskatzen du. Horretarako baita ere, erroldatzeko bidean gaude, Urkullu lehendakariaren agerraldi bat azaldu dezan, zer gertatu den, informazio guztia eman dezan, azaldu dezan larrialdiaren kudeaketa, eta azaldu ditzan zeintzuk diran honen atzean dauden erantzukizun politikoak. Eta ez dugu ahaztu nahi, eta berriro ez diogu, oraindik irekia dagoen krisi larri baten aurrean gaude. Daude pertsona desagertuak. Ditugu 100.000 tona zabor egoera ezegonkorrean. EAeko bide nagusia oraindik arazoekin dago, parte bat itxita dagoelako. 100.000 tona zabor, hondakin, nahastuak, iragaizgaitza edo impermeablearen kapatik kanpo daudenak, eta sute badago, eta ari gara saiatzen, hori urarekin itzaltzen, lixibiatu guztiak zuzenean ibaira joateko arriskuarekin daude. 1000 tona amianto daukagu, oraindik hor dagoena. Badago sententzia bat, ez dakit norbait dagon Bozento taldetik, Bozento taldeak ere atera zuen, guk ere badaukagu, esaten duena, PCBak egon daitezkela, hori oso gai arriskutsua da, eta gaur egun dago sute bat kontrolatu gabea dagoena, zaborrak erretzen ari dira. Hau da, zabortegi, zaborrak erretzen dituen incineradora bat daukagu martxan momentu honetan. Errauskailu bat inongo filtrorik gabe.
herritarrak kezkatuak daude, larrituak gaude, egon gara bertan noski, eta ez dute behar besteko informaziorik. Hasi dira esaten, neurketak eta egiten ari direla, baino, sailburu ordea berak esan zuen, eta inspekzioan hala jasotzen da, hor badaudela, zantzuak, egon daitezkela produktuak, baimenik gabekoak, PCBA sententziaren arabera, agertuen sententziaren arabera PCBA egon daiteke, guzti horren erretzeak, ze ke mota sortzen duen, ze arrisku mota, osasun sailak zer du esateko, ingurumen sailak zer du esateko, jende askok ditu gauzak esateko. Jende askok ditun gauzak esateko, guztien burua den lehendakariak erantzun behar du. Esan baita ere, iruditzen zaigula, oso garrantzitsua dela, bizilagunak ez arrazoirik gabe larritzea. Eta horretarako armarik onena, kudeak eta bikaina, eta informazio osoa eta benetakoa ematea da. Eta iruditzen zaigu, ez dela egin. Iruditzen zaigu, herri honek, gobernua bere maila gorenean behar duela presente egotea, koordinatzen eta ardura politikoa hartzen. Behar du herri honek informazio guztia eta modu azkarrean ematea. Behar du mando bakarra larrialdian eta maila gorenekoa. Iruditzen zaigu ez dela onargarria oposizioko indarrekin komunikazio kanal bat ez ireki izana orain arte. Eta gobernuak ez du egin. Euskal Herria Bildu guztiz arduratua dago gai honekin, eta gure kargu guztiak gobernuaren disposizioan usteko, gobernuaren beharretarako disposizioan usteko gaude, baina horretarako gobernuak gurekin komunikazioan harremanetan jarri behar du beharrak zein diren jakiteko. Ulermena, jendea jasaten ari den angustia eta ardura eta preokupazioari, eta esan guretzako larrialdi egoera hau, guretzako lehentasunezko kontu bat dela, eta hemen gauza asko daudela egiteko oraindik. Baina azpimarratu nahi duguna da, berriro ere diot, lehendakariak koordinazio eta mando lan gorena hartu behar dula, eta ardura politikoak aklaratu behar dituela desde ja, momentu honetatik. Eta onartezina dela, orain arte, ezer esan ez izana. Gero erderaz esango dut, baina iruditzen zait momentua dela pixka bat herriko ikuspuntua ere emateko. Bai, egunon. Bueno, nik pixka bat, Mikelek oso ondo laburtu dau egoera, baina inguruko ordezkari eta herritar moduen nahi dut batez be gai baten zentrau edo gai bat aipatu, eta da informazio faltarena. Atzo egon ginen Eitzaga auzoan, Zaldibarko Eitzaga auzoan, Zabortegitik gertuen dagoen auzoa da, eta bertan auzotarrak esaten dabe uraren eta airaren inguruan ez daukiela inolako informaziorik, eta oso kezkatuta dauz, ezin egona oso nabarmena da, eta eskatzen dabena da informazioa. Bestalde, kontuan hartu behar dabe bai, hor inguruan, kilometro bat baino gitxiagora, oso populazio handiko herriak daudela, Eibar eta Ermoa daudela, momentu honetan sute bat dago, etorri nazenean, ageria zan kea eta sutea, eta orduan guk eskatzen duguna da inguruko jendea informatzea, orain arte ez da egin, bertan neurketak egitea, jendea informatzea auzoan eta inguruko herrietan, eta momentu honetan bai auzoetan eta inguruko herrietan galdera asko daukagu, baina egia esan erantzun gitxi, eta momentuz dakigula ez dago erantzun horrek emoteko gerraldirik edo horrelako ezer. Orduan, ezin egona eta kezka nagusi dira inguruko herrietan.